Labur, bueno, hacemos sentitu ez egoiza eta zer ingo zute, bat mendik aurrea gaur egunean zehar. Ba, kriston poza, ez, egun berezia, ia damorra jaso deu, eta ia esama unkigarria izan dela unea, baina, bueno, bain atxaldia zizkutatzea zen. Asko, bai. Ba, ia nila prepatuta nago, osake. Perfecto. Oso unkigarria izan da, bueno, jendez gainezka zegoen, eta, bueno, ba, benetan jendeak apoiatzen gaituela ikusi dugu, eta oso polita izan da. Jendearekin hemen, jokalari horien artean ere, eta hemendik aurrera, gaur zein behar zute? Gaur, disfrutatu egonaz, disfrutatu. Barrantago eta disfrutatu egon bizia.